Egunon, ongi etorri Adin Berri saiora. Adin Berri Gipuzkoako Foru Aldundiak gizartearen zahartzeari aurre egiteko eta adineko pertsonen bizi kalitatea hobetzeko duen estrategia integrala da. Eta saio honek Adin Berrik helburu hori du. Hori lortzeko, ariketa fisikoa eta meditazio mindfulnessa egitea ona baita. Gure ongizaterako, goazen bada, elkarrekin ariketa fisikoa egitera. Egunon, dan hori, egunon zurine, hemen gatoz, gaurko honetan, beste egun bat, gaur ez dugu bir elementurik, bakarrik eguko balkixe, badazpada, oreka hori lantzeko, baina beste barik, gau pasuek, ongitorri eta guazen astera. Aste aguz, gaurko, entrenamentu honetan, gaur erresistentzi lan hain gau, betiko lez, behitxik eta gora, hasikoa berotzen, esku mokorrea, enka bat atzin, eta astiro. Venga, guazen berotzen, hartu arnasa eta aldatu. Enkabixea batea, venga, guazen, aurrera, astiro beti, bizkarra zuzen, venga, bita bi, bat, bi, erdire, bat, bi, oso ondo, bi askanak, bat, bi, guazen borobiak etxen, aurreratu bat, bi, hiru, lau, bost eta onatzera, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, hainkak zabaldu, mokorran parin, esku gora, venga, guazen. Hor, buru beti erdixan. Venga, bat, bi eta hiru eta azkena. Oso ondo, askatzen dut, sorbaldakin, venga, guazen. Hiru, lau, bost, guazen bestera, bat, bi, hiru, lau, bost, bixa batera, bost eta atzera, guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, ongoixan eta behian, bat, bi, hiru, lau, bost, askatu, askatzen dut hor, venga, guazen, luzatu, hor, lau, bost eta azkena. Jarri hemen, venga, guazen gora, bi, hiru, lau, bost. Askatu bizkat, askatzen dugu bezuk, eta mokorretik hasi, buru bera, bat, gora, astiro. Bi, hiru, lau, bost. Guazen eskerra eskuma, bat, bi, hiru, lau, eta bost. Oso ondo. Hasiko naz, berotzen. Ingo, 15 segundoko lana, 15 segundu lasai. 15 segundoko lana, 15 segundu lasai. Da hongoaz, 15 segundotan, oinez eitzen. Bale, lehengo ariketa, gertu, oazen. Hor, oinez, osastiro, 15 segundotan, eutzi hor, eskuk lasai, nahi bada mokorrin, beste lan aske, eta eutzi. Hor, behi-behian, astiro. Askatzen dut, 15 segundu. Nahi bada, apur bat goraua. Bai, beste lan, hor, behian. Gertu, oazen, behian, Venga, 15 segundu, hor. Oso ondo, nahi bada, hor, bizkortu eta gora. Beste lan, jarraitzu hor behian. Oso ondo, nahi bada laguntzakin. Mai, horma, baina jarraipena bat emon. Bi, bat, venga, askatu. Honengo, bigarren ariketa berotzen, zabaldu eta zabaldu. Bale, ingot, zabaldu, erdira eta erdira. Zabaldu, erdira eta erdira. Venga, gertu, guazen eskumakin. Zabaldu, erdira eta erdira. 15 segundotan, guazen. Hor. Venga. Zabaldu eskuma. Zabaldu. Bi azkenak. Eta askatu. Venga, askatzen dut hor. Honengot bardine, baina eskerraz hasiko na. Eskerrakin zabaltzen. Venga, hiru, bi, bat, guazen. Eskerra, zabaldu.
hori da. Venga, guazen, ba. Ba, mantendu ritmo bat, hor, zabaldu, zabaldu, erdira, erdira. Bi azkenak, oso ondo. On jarraitzuko lehengo ariketara berriz, baina gau, apur bat, korrike. Vale? Oinezen biharrenin, korrikan. Gertu, guazen, 15 segundotan, hor. Mantendu hor, oso behian, nahi bada lagundu eskukin, nahi bada kolpe inde, horma bateri kolpe inde, eta jarraitzu. Eskumokorrin edo eta azken. Bale, askatu, berri zengo beste 15. Gogoratu, gaurko lana, erresistentzia ariketak, ureeran, nahi beste, ez egon zain nik esateko, eta atal guztiengo geure gorputzaz. Gertu, berriz korrikan. Ba, hor. Hartu ritmo bat, arnasketa zaindu, bizkarra beti zuzen, hor. Holan ezin bada, kolpe horma horri, eta bultza eta segi. 3, 2, bale, askatzen dut, on berriz, paus horrek. Eskumia sasikona, eskuma, gertu, 3, 2, bat, guazen, zabaldu, zabaldu, erdira, erdira, zabaldu, zabaldu, erdira, erdira, hori da. Bat, bi, bat, bi, bat, bi, venga, 15 segundoko lana, bat, bi, bi azkenak, bat, bi, oso ondo askatu, urrengo ariketa bardine, zabaldu, zabaldu, baina eskerra zazten, danak eskerrera. 3, 2, venga, guazen, ba, hor, ba, bizkarra beti zuzen, arnasketa zaindu, guazen. Venga, 15 segundo horretan, ba, zabaldu, zabaldu, erdira, erdira, zabaldu, zabaldu, bi azkenak, ba, oso ondo, eskatzen dut. Honengo apur balduzia, aleginduko az, 20 segundo ditzen. 6 izango da ariketi, hainka bat aurrin da bestiatzen. Ezin bada, aldaketa txiki bat. Ezin bada, aldaketa. Baina alba da, salto, salto, salto. Ezin bada, aldaketa bat egin, bale? Aldaketa bat. Eta alba da, pini hor, vertikaltasun hori mantentzen, eta salto, salto, salto. Venga, gertu. 5 segundotan hasikoa. 3, 2, bat. Guazen, 20 segundo, hor, hor. Salto txiki bat, ba. Nahi bada, kolpe, lagundu, horma. Venga, hor, salto, ba. Segi hor. 5 segundo, jarraitzu. 3, 2, bat. Oso ondo, askatzen dut. Bigarren buelta tengo zau. Berriz ariketa honei. Gertu 3 segundotan. Ezin bada, hor. Ba, guazen, 20 segundo. Hori da. Aldaketa, eta alba da, danok. Ba. Hor, lagundu eskukin. Kolpe inde. Hormara. Venga, 20 segundo di. Guazen, hori da. Bizkarra beti zuzen, askatu. 20 segundo inde, urrengo ariketa, gurutzatu engoaz. Gurutzatu, hainka batatzin, eta sorbaldi bestera. Hainka batatzin, sorbaldi bestera. Talbazue, eskuk batute, hor. Gertu, guazen, gurutzatu, bat, bi, 3, bota hainka batatzin da gurutzatu, ba. Lau. Venga, guazen. Aldabenak, bizkortu apur bat, erresistentzia hori mantentzen, albo batera eta bestera. Albo batera eta bestera. Bale, askatu. 20 segundo horren bile. Berri zengo, bigarren itzuli bat. Venga, gertu. Gurutzatu. Ba. Guazen. Hor. Ba. Sorbaldak beti, pilatu sorbaldak, eta hainka bat gurutzatu atzin. Hor, buru beti erdixan, segi hor, guazen. Arnasketa zaindu, 3 askanak, bat, bi,
3, askatzen dut, aprobetxa ultra bat emoteko. Oso ondo. Urrengo ariketa, engotenkak zabaldu, albo batera gurutzatu eta orpo hori gora. Erdira eta luzatu, erdira eta luzatu. Venga, gertu, hainkak zabaldu, gurutzatu ondo, guazen. Bat, gora, 2, 3 gora, 4, 5, guazen, 6, gurutzatu, nahi da benak, apur bat, bizkorra guain, bestelan mantendu. Hor, gurutzatu, gora. Erditik, bum, pum, gora, azkena, eta askatu. Berri zeingo, bigarren itzuli hau, gogoratu erresistentzi lana gazela itxen, nahiko jarraixan jongoaz, 10 segundo deskantzu horrekin. Venga, guazen, 1, 2, 3, mantendu ritmo bat, hor, oso ondo, segi, hori da. Nahi da benak, bizkorra, nahi da benak bizkortu, venga, 3 askanak, 1, 2, 3, oso ondo, eskatu apur bat, eskatzen dut hor, urrengo ariketa izango da, eskuat, eserialdi hori etxen gendune, hainkak zabaldukot, horpuk nire sorbaldan parera. Hau izango zen nire mokorran parin, on zabaletik. Zabaletik jarri, erditxik, eserialdi erdi bat, ez gara bajako esa, erdira arte, eta hortik, 1, 2, bizkarra beti zuzen, da mendik egiten dut. Erditxik etorri, 1, 2, motz, eta eskuk oso luze. Venga, gertu, 20 segundo, gelitxu harik, guazen, 1, 2, 3, 4, guazen, 5, 6, serialdi erdi bat, hori da, venga, segi, 5 askanak, 1, 2, 3, 4, 5, askatu, oso ondo, jai garten da, betekara hori. 5 segundotan berriz ariketa bardine. Hainkak zabaldu, eta hortik eta gora. Gertu, guazen, 1, 2, 3, 4, 5, beti zuzen, venga, 20 segundoko lana. Guazen, arnasketa zainduz, 5 askanak, 1, 2, 3, 4, 5. Venga, askatzen dut, oso ondo, oso ondo, urrengo ariketen gau, lehengo morun, twist, era hori, baina alde isometrikoa bilatzen, gelditxuko naz. Hor, apur bat baja, 80 gradu arte ez, baina apur bat gelditzen hor eta twist hori. Da horre hongoaz, 20 segundoko lana egiten. Ezin badot hemen, hainketan ezin badot eutzi, jarri goxan, eta sorbaldak. Da buru beti, erdixan. Gogoratu erresistentzi lana dela, venga, hainkak zabaldu, guazen, 20 segundo, hori da, eskuk ondo, sorbaldekin egin, bizkarran vertikaltasune mantendu, venga, segi, 10 segundo geixa, jarraitzot hor, bizkarra zuzen, 5 azkenak, venga, guazen, askatu, eskatzen dut hor, berriz, beste 20 horren bile, hainkak zabaldu ondo, gertu, guazen, hori da, segi, venga, 20 segundo dita, 10 segundo geixa, segi hor, ezin bada, hainkak goxan, luze, eta buru beti erdixan. Venga, guazen, 3, 2, 1, oso ondo, indeule lehenko itzuli hori, venga, amon ultra bat, astiro, arnasketa txiki batzuk egin, lasaitxasun egoera horretan, eta edan ure. Gogoratu beti aulki hau, laguntzeko da, horma bat, silla, eserialdi, edozetan, beti laguntzen. Venga, gertu, guazen itzuli horreaz, salto eta salto. Gertu, venga,
guazen. Lehenengo ariketa hau, hor. Oso ondo, amarraskanak, guazen, pa. Ezin bada, pausu batekin, askatu, 10 segundotan, eta berriz buelta. Berriz buelta, postura hontatik, eta salto txiki horrek, bale? Baja bai, gertu, guazen, venga, hor, nahi bada, ritmo hori hartu, eta mantendu, eta beste lan, eutzi, hor, eta beste lan, venga, guazen, 20 segundo bizkor, venga, 5 askanak, 3, 2, 1, oso ondo, hurrengo ariketa, twist, alba da, eskuk batu, nire gorputzan ardatzin, eta gurutzatu, beti sorbalda hori bilatzen, hor, eta alba da, buru beti, punto baten, venga, guazen, 3, 2, 1, lehenengo astiro, hor, guazen, venga, 20 segundo horretan, eutzi hor, venga, vertikaltasune mantentzen, bizkarra beti zuzen, venga, guazen, 3, 2, 1, askatu, 10 segundo pasa, eta berriz. 5 segundotan, venga, gertu danok, venga, hor, 20 di, eutzi hor, gurutzatu ondo, sorbaldak ibili, venga, guazen, 5 askana. 3, 2, 1, oso ondo, honengo hurrengo aldaketi, zabaletik, hankak zabaldu, eta gurutzatu beti, orpo hori gorantz. Guazen, 1, erdire, 2, 3, hor. Venga, segi, gurutzatu sorbaldak, venga, guazen, 5 segundo askanak, 3, 2, 1, askatu, berriz buelta, bardin, askatza eta apur bat, 3 segundotan, 3, 2, 1, guazen, venga, hor, 20 segundo, gurutzatu ondo, eta gora beso hori, gurutzatu, orpu beti gora, lagundu, eta luze, venga, 5 askanak, guazen, 3, 2, 1, oso ondo benetan, on squat hori, hainkak zabaldu, eta erdire eta gora, gertu, guazen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, oso ondo, 8, guazen, 9, 10, 5 askanak, segi, 3, 2, 1, oso ondo, 10 segundotan, berriz gatoz ariketa hau burutzen, gertu, guazen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eutzi hor, venga, bizkarra beti zuzen eta gora esku, gora, 3, 2, 1, oso ondo, azkenengoko bloki, gaurko azken ariketa, gelditzuko norbeian eta 3 segundotan, twist, guazen, venga, eutzi hor, bizkarra zuzen, arnasketa zaindu, hartu apur bat, eutzi hainkak hor eta ezin bada goitxik, eta twist, 3, 2, 1, askatu, oso ondo, venga, azkena, gertu, 3, 2, 1, zuzen, hor, beti ardatza hartu eta mantentzen, venga, guazen, segi, arnasketa hori, venga, hau pasuek, 3 askanak, 3, 2, 1, oso ondo, benetan oso ondo,
Venga, urtrao bat, apur bat taupak eta bajateko, gaur izerrialdi ederroa bota dugu. Nahi barik edo nahita, eta venga, guazen luzatzen, eskatu bizkat gorputze, oso ondo benetan, hau pasuek, goitxik eta bera luzatukoaz. Venga, astiro, esku kipini hor lepun, eta gora, hartu lasai, bota luze, astiro, astiro, hartu lasai eta sarratu. Ezein tirakadai, baizik eta sarratu bakarrik. Hartu arnasi, esko bat atzin, goitxik, hori da. Hartu arnasi, aldaketa hori bilatu eta oso ondo. Hartu arnasi, esku gurutzatu eta biribildu ondo, sartu buru, biribildu, gorputze biribildu. Hartu arnasa eta gorantz, esku jarri bizkarrin. Venga, ba, buelta. Berriz gora. Oso ondo, zabaldu hainkak. Oso zabalik, hartu arnasi eta gora luzatu hor. Askatu ondo, hartu goixan arnasa apur bat eta helduta luze goitxik. Ba, aldatu, berriz gora, gora bakarrik, segi luzatzen, hartu arnasa, ba. Ben, askatzen dut, oazen hainka luzatzen, aldo erabili aulki hori, edota, bizkarra beti zuzen. Ben, utzi hor. Oso ondo. Hartu arnasa eta aldatu. Beti lagundute, mahai baten, aulki, horma. Bale, ben, askatu hainka horrek, gurutzatu, vertikaltasun hori mantentzen, bizti beti berantz, lagundu eskukin, hartu lasai, bota luze, astiro, astiro gorantz, hartu aldaketan eta venga, guazen gora, eta zelan ez, guazen arnasketa bi horrekin amaitzen, hainkak batu, hartu arnasi gorantz, segi hartzen, eutzi, ba! Oso ondo, astiro, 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 hartu arnasi, segi hartzen, eutzi, ba! Suabe, astiro gorantz, eta beste barik, gaurkuk amaitxute, eskerrik asko eta hurren arte. Hau pasuek. Kaixo berriz ere, ongizate fisikorako ariketak egin ditugu, baina ongizate emozionala ere oso garrantzitsua da. Eta horretarako, meditazio mindfulnessa egingo dugu jarraian. Beti bezala, eseri aulki, banku edo esterian, bizkarra tente duzula, baina inungo tentsiorik gabe. Oinarri sendo bat ezarri oinak eta ipurdien artean, triangelu bat eginez. Eta gogoratu, lesiorik baduzu, jar zaitez eroso. Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Beti bezala, eseri eroso, bizkarra zuzen, duintasunez eusten zeure buruari. Begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zeure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori.
Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat zure arnasketa prozesu naturalarekin. Erabili ezazu arnasa botatzeko unea, lasaitasunean eta erlaxazioan sakontzeko. Mina edo deserosotasunen bat agertzen bada, eraman ezazu arreta sentitzen duzun tokira. Begiratu non dagoen mina. Ahalik eta zehaztasun handienarekin. Ohartu, minari amaiera eman nahiean, gorputzean sortzen den tentsioaz eta ireki zaitez mina sentitzeari. Ez zaitez gehiago aztoratu, minari alde egin nahiean. Askatu.
Kontura zaitez, deserosotasunetik alde egiteko, zure burua edo zure aurpegiko alderdiren bat uzkurtu egiten dela. Tenkatu, tentsionatu. Utzi askatzen. Pentsamenduen inguruko kexuekin hasi beharrean, edo tentsio gehiagorekin defendatu ordez, askatu. Minari aurre egiteko erabiltzen duzun tentsioaz jabetu. Eta hasi tentsio hori askatzen. Eta hartu atsedena arnasketan. Jarraitu gauza bera egiten. Mina behatzen, minari nola egiten diozun aurre, sortzen zaizun tentsioa askatzen, eta hartu berriro atsedena arnasketa prozesuan. Praktika ezazu, astean zehar, egunean hainbat aldiz, minutu batzuk bakoitzean. Erreparatu minaren aldaketei tarteka. Mina behatzen duzun bitartean maneiatu egiten duzu, baina arretaz behatzen ez baduzu, minak berak maneiatzen zaitu. Orain, begiak ireki eta hasi poliki mugitzen. Zer moduz, lortu duzue erlasatzea? Orain pixkanaka joango gara aktibatzen gorputza. Poliki, bai? Presarik gabe. Nik bitartean lasaitasun honekin agurtzen zaituztet. Hurrengora arte eta eskerrik asko.